Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Nafarroan, 100 kilometro gutxitan, ikaragarrizko aniztasuna aurkitzen dugu bere paisaian. Nafarroak kontraste handiko paisaiak modelatu dituzten 3 eremu biogeografiko biltzen ditu bere baitan. Iparraldean, Pirinioetako gailurrak eta oihanezeak daude. Hegoalderantz gainbehera hasten direnak basamortu bilakatu arte. Geografian eta paisaian ikusten dugun aniztasuna bertako kulturan eta dantzetan islatzen da. Zaila da lotzea paisaia eta dantzak. Egia da, Nafarroako iparraldean, nolabait esateko eskualde berdean, dantza gehiago dagoela eta garbi da. Mantendu da gainera euskararekin batera. Euskara mantendu den tokietan, dantza gehiago, dantza osoagoak daude, bestetan baino. Hala ere, esan beharko genuke ere, hizkuntza galtzean ez dela galtzen dantzari buruzko izan dezakezun irizpideak. Eta hala mantendu egin da euskaldun ziren tokietan, ez eta euskara galdu, mantendu egin da dantza. Batez ere gogoa mantendu delako. Garbi ikus dezakegu, alde batetik, herriberaldean ere badaudela dantzak. Oso ahul heldu ziren aurreko mendearen hasierara eta jaia gehien agia ordurako galduta zeuden, baina hor mantendu da denboran zehar herriberaldean mantendu den bakarra, Kortesko paloteadoa. Paloteadoa da herriberaldeko dantza nagusia. Horrek ez du esan nahi ere makildantza denik bakarrik, baita ere arkudantzak, zintadantzak eta bar badaude ere bai. Eta erritmoaren aldetik ere oso ugaria da. Badira polkak, badira habanerak, badira jotak, denak makilekin edo makile gabe edo arkuekin. Makildantzak ere iparraldean aurkitzen ditugu. Bi leku edo bizpahiru leku konkretuetan. Alde batetik Pirineotan, Otsagi aldean aurkitzen ditugu Otsagiko makildantzak. Hor barruan ere badira makildantzak, zapidantzak, jota eta bar. Eta beste aldetik ere askoz mendebalderago
aurkitzen ditugu berako makildantzak eta zagidantzak. Kasu batzuetan zagidantza kontsideratzen da makildantza bezala, eta beste batzuetan alboan dago, da inauteri dantza bat, eta bueno, ez da kontsideratzen makildantza, baina berez makilekin egiten da. Makilen luzeera nolabait ahalbidetzen digu dantzak sailkatzea. Erriberaldekoak eta Otsakikoak eta Berakoak makil txikiekin egiten dira, baina aldiz zagidantzak egiten dira makil luzeagokin. Bestaldetik iparraldean dantza ugari dago eta batzuk izan dira oso zabalduta, baina hala ere berriz ere ez dakit seguruenik karlistadekin eta gero hortik datorren pobreziarekin eta Primo de Riveraren diktadurarekin ere bai, gauza guzti horiekin batu ziren hain zuzen ere dantza tradizionala bertan bera edo beherantzko bidea hartzeko. Horrela ikusten dugu, adibidez, Pirineo osoan galdu egin zirela dantzak, mendearen hasieran, aurreko mendearen hasieran, eta baita ere oso zabalduta zegoen adibidez ingurutxoa, sokadantzak eta antzekoak ere galduz joan zirela zeuden tokietan. Arraroa da, mantendu egin zen, berreskuratu egin zen, hobe esan da, Lizarrako Larrain dantza, 1903an, Espainiako erregea joan omen zen, eta berari nolabait opari bat egiteko egin zioten dantza hori, eta ordutik hona mantendu egin da, jaia etenik gabe. Eta beste aldetik, hortik iparralderago, egon da ingurutxoaren eremua nahasita gizadantzarekin. Gizadantza da sakanaldean egiten den dantza. Dantza hori ere badu beste izen bat, zortzikoa, eta ezagutzen da askoz gehiago zortziko izenarekin, gizadantza izenarekin baino. Ez dugu konfunditu behar sakanaldeko zortzikoa, Baztan, Lantz eta Malerreka aldeko zortzikoekin, erabat ezberdinak dira, badute beste funtzio bat. Hein handi batean sokadantza badira, zortzikoak sakanaldean, eta aldiz Baztan, Lantz eta Malerrekan bestelako dantza sozial bat dira. Hortik iparraldera eta oso zabala ekialderantz ere ingurutxoa zegoen. Ingurutxoa dantza misto bat da, esaten den dantza soziala, irekia da, publikoari irekia da, edo nor dantza da ezake, bikoteka egiten da, inguruan, eta oso arrunta izan da Nafarroako mendebalde osoan. Baina, ja 1920erako, erabat galduta zegoen sakanaldean, Arakilaldean, eta baita ere galbidean zegoen Imotz, Ultzaman, Pasaburuan, guztietan. Mantendu den bakarra etengabe izan da Leitzakoa. Leitzakoak badu gauza berezi bat, eta da mantendu dutela ere bai sokadantza. Sokadantza da hasierako mugimenduak, hasierako dantza bat, oso errituala, festaren lehendabiziko gunean egiten zena normalean, eta hor alde batetik egon zitekeen alkatea edo agintarien ordezkari bat lehendabiziko lerroan, hau da, postuan barkatu aurresku gisa, eta beste aldetik azkena ere berak aukeratzen zuen. Ohitura hori galdu egin da herri gehienetan. Pixko bat mantendu da toki batzuetan, mantendu zen toki batzuetan, baina galdu egin zen gero ere belauntzikoetan. Belaunttzikoak dira, nola esango nuke, aurrezkoen antzerako dantza bat. Ez da horrela, baina antzerakoa da. Dantza hori egiten dio lehendabiziko dantzariak bere bikoteari, neska bati, eta edo bi danboli nausien arteko dantza bezala. Hortik aurrera, Nafarroan mantendu egin dira joku dantza, jostaketa dantzak, mantendu dira gutxienez Baztanen, oso zabalduta zeuden gehienak, seguruenik denok ezagutzen dugu Axuri Beltza delako kanta hori, hori bilakatu da dantza bat Sarraitzu aldean, Jaurrietan, baina berez jatorriz aulki dantza bat zen, katadera dantza. Hori oso zabalduta zegoen eta galduen da toki guztietan. Mantendu da Baztanen, seguruenik Baztanko txistularia zen Maurizio Lizaldek horretan tematu egin zelako, edo tokatu zitzaion ere bai, Aita Donostia eta Arriezurekin egotea, eta horiek baloratu zuten
zituzten dantza hauek eta horregatik mantendu egin dira. Egia da oso zaila dela ikustea dantza hori kalean, normalen egiten zen tabernetan, dantza jokuak oro har egiten ziren tabernetan edo etxeetan. Nik uste kalean nolabait esateko erabat galduta daudela, baina eskenatokietan eta baztanko taldeek ateratzen dituzte beraien emankizunetan. Jatorriaz ez daukagu datu zehatzik. Komentatu digute transhumantzia kontuarengatik, hemendik hartzaina joaten ziren negua pasatzea Bardetara. Eta gero udaberri udaldera bueltatzen ziren. Orduan, herriberan paroteado asko zeudenez, baliteke hango zerbait hona ekartzea. Baina argia ez daukagu, argi ez dugu ezer.
Bueno, dantzen jatorriaz mintzatzea nahiko gauza niretzat konplexua da. Ez baitakigu, gauza tradizionala, gauza herrikoiak normalean ez dute duzten, ez artxibategietan ez inon, ez dute duzten inongo aztarnarik. Orduan, zaila da. Baina, era berean badakigu, zeta adibidez Iruñeko artxibategietan egin dira ikerketak, nolabait, 17. mendera arte gutxi gora bera, 18. mendera arte, dantza taldeak ekartzen zirela, eta baldintzetako bat izaten zen normalean dantza berriak ekartzea. Horrek esan nahi du nolabait aspaldiko mentalitate horretan, balio handiagoa zuela gauza berria, gauza zarra baino. Momentu batetik aurrera aldiz, gauzak aldatzen dira, ematen du bertako taldeak sortzen direla, eta nolabait dantza batzuk hartzen dutela balio bat, nolabait jendeak ematen diena, ala auskalo zer, baina geratzen dira. Esaten dudana, oso zaila, makildantzak eta batzuk esaten dute badutela jatorria barroko aldean, 18. mendean. Bueno, ba, izan daiteke. Kontua da, esaten dudana, ez dagoela jakiterik, ez dago jakiterik, ea dantza berri horiek, 18. mendean sortzen direnak, edo 19. hasieran sortzen diren horiek, ea jatorri, bertako jatorri bat daukaten, edo jatorrizko gauza baten gainean eraikitzen diren, ala era bat berriak diren. Horregatik niretzat da oso zaila eta oso
alegera esaten dira gauzak jatorriari buruz. Beti egon dira ikerketa konparatuak, hau da, hori 19. mendetik hona esan izan da. Konparatzen da hemengo dantza bat, ez dakit Afrika aldean, herri konbilen arteko primitibo batean egiten duten dantza batekin, eta ikusten baldin badura ñabardurak edo jakiten baldin badugu Afrika aldean edo Asian edo non lurra jotzea hori badela, lurraren emankortasuna bultzatzeko zera bat, agian hemen zera makilekin kolpeak egiten ditugunean lurrean, bilatzen diegu halako lotura bat, eta nolabait jartzen dugu aintzinatasun horretan. Nolabait baliotxe izan dugu gehiegi nire ustez dantzen aintzinatasuna. Ematen du ez badirela aintzinako gauzak, ez direla oso baliotsuak. Eta ez da horrela. Osea, naiz eta adibidez hori gertatzen da Jaurrietako neska dantzarekin. Osea, sortu zen aurreko mendearen bukaeran, badakigu nola sortu zen, eta sortzaileak esan zuen nola eta zergatik sortu zuen, eta orain jendeak han uste du bere dantza dela, betiko dantza bat dela. Inporta zaigu berria lazarra den? Ba ez zaigu inporta. Ez du interesa hondirik. Dantza batzuk oso zabalduta egon dira Europan zehar, hona etorri dira gerrekin edo bidaiekin, eta gu izan gara herri isolatua neurri batean, beste neurri batean ez, osea Pirineotako bi alde bajuenak hemen eta Katalunian daude, hemendik pasako ziren jendeak eta joango ziren jendeak Europara eta etorriko ziren jendeak ere gauza batzuk ekartzera. Orduan dantza batzuk, segurunik ritmo batzuk, melodia batzuk etorri dira honak, eta guk geure ganatu egin dugu. Noiz? Auskalo. Urbeltze eta Marian Arregiri zor diegu dantzaren berreskuperapena, ze galdu egin zen, eta haiek dantzaren inguruan jakin izan zutenen bilatzen hasi ziren eta ona Jaurritara etorri ziren erantzun bila edo informazio bila. Eta bertan Benigna Sario bazen emakume heldua eta gaizki zegoen ohean eta ari galdetu zioten. Eta bera gogoratzen zuen txikia zenean bordetan neskak dantzatu egiten zutela zuri beltza. Eta informazio ideiaren bat eman zien eta handik hori hartuta egin zuten bilaketa lan sakona eta gaur egungo dantza berreskuperatu eta lortu zuten, ekarri ziguten. Dantzak bi zati ditu, nagusi bat abestu egiten dena eta bestea musikarekin bakarrik dena, dantzatu egiten dugu besterik ez, eta bitan errepikatu egiten dugu. Eta, doinu nagusiak edo abestiak hola dio. Asuri beltza ona duk baina xuria berriz hobea, dantzan ikasi nahi duen horrek neroinetara begira, zertan ari aiz bakar dantzatzen agertzen gorputz erdia, zu ilun horrek argitzen badik agiriko aiz guztia. Eta gero lehenengo estrofa errepikatu egiten dugu. Baina hori da gure abestia.
ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira. Zertan ari ez dakar dantzatzen agertzen gorputz erdia. Su ilun horrek argitzen badi agiriko ez guztia. Axuri beltza ona dut baina xuria berriz hobea. Dantzan ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira. Axuri beltza ona dut baina xuria berriz hobea. Dantzan ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira. Zertan ari ez bakar dantzatzen agertzen gorputz erdia. Su ilun horrek argitzen badi agiriko ez guztia. Axuri beltza ona dut baina xuria berriz hobea. Dantzan ikasi nahi duen horrek nere oinetara begira. Nafarroako landa eremuko inauteak arras aberatsak dira folklore aldetik. Loturak zuzenak dituzte bai lurrarekin, baita nekazaritzarekin ere. Eta inauteetan inberzuten hori, sagardantza. Eta sagardantza batean eskatzen zuten diru bat. Zenbait etxaldein parean eta ostatudan parean dantzatzen intzaten zen, eta diru biltzen zen. Lekarozen kantatzen zen mantelina buruko erreala bolsako, zaharra gaztia baino hobedu dantzako, trararaldararaldai. Ikusten da, ibiltzen zirela mantelina batekin, inauteko dantza, joaldunek bere garaian ibiltzen zuten ere mantelina batekin edo trapu beltz batekin. Eta hori emakumezko airea erakusten dute zeran dantzatzen zelaik, inaute asteartean dama eguna zen. Ez bakarrik Arizkunen, Erratzun dama eguna zuen izena egun hori. Arraio zen ere bazuzten beren damak. Astearteko inauteko personai principala dire damak, zirela herriko mutilek. Eta horien tartean sagardantzariek. Eta sagardantzariek egiten zuten, hori, sagardantza.
aipatu beharra den lehenbiziko gauze da, nola dantzak izaera sozial bat duten. Eta izaera sozial horren baiten, aipatu beharra da, nola dantzetan herriaren izaera eta jendean sentimenduek agertzen diren. Orden, honen harire, erran beharra da, dantzak gandirela eguneratzen eta egokitzen. Bertzegize, espazioen egokituko bere funtzio sozial hori galduko litzateke. Ikusi da nola Nafarroako dantzetan, dantzak zaharrak dugun, berri xagokoak dugun, eta nola batzuk galdu diren eta bertze batzuk berriz lortu dugun dantzatzea. Honen harire, aipatu beharra da dantza ambiente hontan, bestetan sartuz gero, egin beharra dela banaketa bat. Izanen zela dantza eta bertzaldetik egongo ziren bailiak. Dantzari lotute, aipatu beharra dire dantza hauek dutela halako itxura ofizial bat. Itxura ofiziala zergatik? Alde batetik, pauso batzuk jada daudela egokitue, finkatuek. Bertzetik, boteredun persona bat bertan agertzen dela. Eta, akitzeko, aipatu beharra dugu, nola dantza hauek toki publiko batean indiren eta boteredun persona bat agertzen den, dantza begia ezin dutela edozeinek dantzatu, ja, esklusiboago bilakatzen diren. Bailetan berriz, pauso horiek ez daude arautuek, eta itxura informalago hartzen dute aitzinekoekin konparatuz gero. Dantza hau Txarriko erromerietan dantzatzen da, ekainak 13, hemen Sankiriko, hemengo ermitan, baselizan, ekainak 16, San Adriango baselizan, eta gero, abuztuak 15ean berriz ere hemengo baselizan. Dantza herrikoia da, edotzin sartu zeiteken dantzatzea, arropak eta hori bakoitzak ere ematen zuena. Erromitara juten zan jendea kaleko arropakin.
ikusi izan dugu historikoki dantza hauek emakumezkoak parte hartu dutelaik izan dela egun ez horren seinalatuetan edota jende gutxiago dantzatzen duenean. Bertzetik, dantza erritu gise hartzen badugu, bi polo daudela errango ginuke. Hala finkatzen du Turner antropologoak. Bi poloiek izango ziren alde batetik ideologikoa eta bertea sensitiboa. Hemen, printzipioz, ez dago halako arazoik. Ideologikoa izango baitzen arau sozialena eta sensitiboa sensazioei edo sentimenduei dagokiona. Baina bi hauek uztartzen direlaik posible da personen beharra nahia bilakatzea eta nahia bilakatzen den momentuen arau sozialekin topo egiten duen eta orduen gatazka sortzen den. Ikusiko dugu geroxeago nola gatazka hauek dantzetan egunere oraindik ematen diren. Euskal Herrian zentratzen baldin bagaren ikusiko dugu emakume hauek ere beti dantzetan bigarren paper bat jokatu dutela. Egun hau modifikatzen nahi de eta aldatzen nahi de ikusten dugun bezala plazetan ala nola bertsogintzan, bertsolaritzan maialen du janbio dugun erreferente bat, ez, nola emakumeek botere hori eskuratzen ari diren, baina historikoki bertan lanketa bat egin behar izan den hau eguneratzeko eta emakumezkoak beraien presentzia bermatzeko plaza eta kasu honetan dantza hauetan. Palote hauan parte hartzen zuten bai dantzari eta pertsonai, kenduta ordungo eta orain dagoen aingerua berez emakumea dela. Beste dantzari eta pertsonai guztiak gizonezkoak ziren, eta duela urte batzuk, hasi ziren ja emakumea hasi zen palote hau horietan, herriberako palote hau horietan sartzen, poliki-poliki, bai dantza taldean eta baita ere pertsonaietan. Dantzarietan badaude talde batzuk, dantza taldea bitan zatitzen dena, dantzatzerako orduan, eta alde batetik mutilek dantzatzen dute, eta beste alde batetik emakumeek, nahiz eta gauza bera dantzatu eta batera, momentu berdinean, eta badaude beste talde batzuk, nasketa bat egin dutenak, eta bai neskek eta mutilek berdina dantzatzen dute, eta batzuk janzkera berdinera ematen dute, bai neskek eta mutilek, eta beste batzuek neskek janzkera bat daukate eta mutilek beste bat.
Nafarroako dantzarien biltzarra, Nafarroako dantzarien federazioa da, dantza taldeen eta dantzazaleen topagunea da, eta hor hemen elkartzen gara 88 dantza talde, Nafarroako eskualde guztietatik, eta honetaz aparte, kudeatzen ditugu zenbait ikastaro Nafarroa osoan, eta beste dantza ikastaroekin harremanetan gaude ere, orduan Nafarroako dantzei buruz eragile guztiekin bai barruan daukagu edo harremanetan gaude. Bueno, larrain dantza Euskal Herriko toki guztietan dantzatzen da, Nafarroan batez ere, niri tokatu zaidan arabera gutxienez, eta dantza nahiko famatua, ospetsua eta ezaguna, ez? Eta herrikoia, baina ere hemen Lizarran pixatan ontzago doana, ez? Gurea sentitzen dugun zerbait, berezia, hemen sortua delako, larrain dantza egun askotan dantzatzen da, batez ere Lizarrako jaietan noski, gero ere Puiko Ama Birjinaren egunean, eta beste ekitaldiren sortzen dugunean, eta Lizarrako dantza talde guztiok dantzatzen dugu, bai Larraiza dantzari taldea, bai Ibaiega eta bai Virgen del Puy San Andrés dantza taldeak.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.